Gauekoren bizita izan dute Barakaldoko Juan Ramon Jimenez ikastetxean. Eta gaueko beldurgariaren atzetik, arimak datoz. Baina ez zaie beldurrik izan behar beste mundutik datozenei. Bizita egitera besterik ez datoz eta. Sasoiko jakiak eman dizkiete, gaztainak, zagarrak eta intxaurrak. Horixe zen ohitura Euskal Herrian gau beltza heldutakoan. Gaurko egunean esaten zan, arimak etortzen zirela bueltan, hilerritatik argia ipintzen zan, eurek bakotza bere etzera bueltatzeko, etxe horretan egoten ziren bebai jasotako uztan parte bat, eta gero gau honen amaieran arimak bueltatzen dira. Munduan itza bizi dugun bezala eta Halloween eta bestelako jaiak ere ezagutzen ditugun bezala, hemen Euskal Herrian badugu gau beltza eta guztiok berdintzen gaitu gau beltza ospatuko dugula gaur hemen. Nahi duguna da euskal kultura sustatzea eta ezagutzera ematea, modu ezberdin batean. Halloween alde batera laga eta hemengoa berreskuratu dute Barakaldoko Juan Ramon Jimenez ikastetxean.